Izar, utziko didazu tableta, mesedez? Orain. Bai, orain. Antzerkirako sarrera batzuk erosi nahi ditut. Orain. Bai, orain. Sarrerak agortu baino lehen. Baina bideo bat ikusten ari naiz. Bueno, baina bideoa ere gero hor egongo da. Emaidazu tableta, mesedez. Comprar entradas. Ama? Zer? Gaztelera zer osiz gero sarrerak merkeagoak aldira, akaso? Ez. Orduan, zergatik erosi behar dituzu antzerkiako sarrerak gazteleraz? Aiene. Sarrerak erosi. Amatxik zioen moduan, zer ikusi, ura ikasi.